Bueno, ba, nahiko grabea, ez? Momentu honetan aurrekontuaren 85%a bakarrik erabili behar dute administrazioaren funtzionamendua bera bermatzeko. Beraz, oso margen txikia dago, ba, beste motatako politikak egiteko. Eta zer dela edo sortu da egoera hori? Ba, alde batetik UPNek lehentasun sozial gutxiko azpiegiturak aurrean jarri izan dituelako azkeneko urtetan. Eta horiek aurrera eramateko dirua bilatu izan du, bai kredituak eskatuz, eta beraz zorra handituz, azkeneko urtetan 145%a handitu da Iruñeko udalaren zorra, eta bestetik ba, lurzorua edo saltzen, beraz hiria gelditu gara, udala, bera gelditu da, ba, iaia patrimonio hori gabe, ez da, momentu honetan. Eta, karo, azpiegitura guzti horiek ere ordaindu behar dira. Eta momentu honetan, adibidez, 2013 urtean 10 milioi euro erabiliko dira bakarrik zorra ordaintzeko. Bueno, ba, uste dugu ez direla egokiak momentuko egoerarako, ezta. Alde batetik, agerian gelditzen da, sortu direla behar berriak, ezta, gizarte mailan, eta aurrekontu hauek naiz eta igo den partida hori ez da nahiko igo behar horiek asetzeko. Eta horregatik uste dugu antisozialak direla. Bestetik ere, ba, egiturari dagokionez, UPNren hiriaren eredua agerian uzten dute zergatik. Ba, ariatik edo saietik diru gehien ematen dioten saia da segurtasuna, hau da, udaltzaingoa. Horrek eramaten du aurrekontuaren gehiengoa. Aldiz, beste batzuk, aurretik aipatutakoa, edo beste batzuk, kultura, edo merkataritza, edo beste guztiek, askoz ere gutxiago, diru gutxiago daukate. Beraz, gu ez gaude bateria doz egitura horrekin edo aurrekontuen lehentasun horiekin. Bestetik ere, ba, horren adierazle da ere, euskal kulturaren aurka, benek duen jarreraren adierazle da, aurrekontu hauen 0,15%-ak bakarrik erabiltzen dela euskara bultzatzeko. Beraz, eta hau da, gainera azkeneko urtetako tendentzia, ez, horren sakontzean. Eta bukatzeko, ba, momentu honetan zer espero genezaken, ez, aurrekontu batzuetaz, ba, lana sortzeko edo horretarako diru gehiago edo ekimen gehiago bultzatzeko esfortzua, ez, irudikatzea. Eta ez da horrela, enplegu sozialeko partia guztia jaisten dira, eta gainera beste batzu, ez, enplegua eta komertzio eta turismo eta beste motatako ekimenak biltzen dituzten partidak edo, bakarrik 2 milioi euro osatzen dute, eta aurrekontua pentsatu, 101 milioi eurokoak dira. Beraz, portzentaia ere oso bajua da. Eta guri iruditzen zaigu momentu honetan, egoeratik edo atera nahi duen gobernu batek, ba, esfortzu berezia egin behar duela hiru esparru hauetan. Ezta? Bai kultura, baina nola gizarte asuntuetan eta lana sortzeko ekimenetan. Ezta? Ba, oso aberasgarria izan da, eta oso adierazlea ere. Guztiek agerian utzi dute Iruñeko udala momentu honetan bunker bat dela. Bertatik ez da informazioa kalera iristen, eta ez dira ere ba, kaleko enbat eragileen beharrak edo iristen edo gutxienez UPNek ez entzunarena egiten du. Beraz, hori nolabait apurtu behar dugu, eta bildu zentzu horretan lan egiten ari da, eta horregatik irek izan du ba, erronda hau. Ez gara iritsi nahi ginen eragile guztietara ez gara iritsi, baina horretan lan egiten jarraituko dugu. Eta gaur ere ospatu behar dugu batzar irekia, hain zuzen ere zirrikituak irekitzeko bunker horretan informazioa eskaintzeko gizarteari eta gizartearen proposamenak, ideiak eta baita kritikak ere jasotzeko. Bueno, ba, azteko, esan edugu alternatibak badirela. Naiz eta momentu honetan egoera ikuseta 115%-a bakarrik erabili daitekeen politika egiteko, zorra dela eta ez dela eta beste zifra horiek, ba, gauza asko ezberdin egin daitezke. Aldez aurretik, ba, egin zer egin daiteke ezberdin, adibidez, euskara politika.
azken urtetan ordenantzaren aldaketa bat onartu zen, oposizioak onartu zuen, eta UPN ez du aurrera eraman. Beraz, hori inorako arazorik gabe eta kosterik gabe ere egin daiteke. Beraz, hori bultzatu nahi dugu eta beste taldeekin batera adostasunak lortuz, ba, lortu nahi dugu, ezta. Bestetik, zer egin daitekeen, bueno, ba, erreiz ez fiskalitateari dagokionez, lege aldatu daiteke, udalek, ba, aukera handiagoa izateko progresibitatea sartzeko. Eta naiz eta hori ez aldatu, legea ez aldatu, momentu honetan progresibitatearen aldeko hainbat erabaki har daitezke. Adibidez, bonifikazio sozialak onartuz, hainbat kolektibo, ba, gaizki pasatzen ari den kolektiboentzat, ezta. Ze beste gauza egin daitezke? Bueno, ba, adibidez, parte hartzea ireki. Hori, kasu askotan, ez du suposatzen inolako kosterik, baizik eta borondate politiko hutsa da. Momentu honetan, benek ez du inolako borondaterik ukuste dugu, martxan jarri daitezkeela, hainbat dinamika, esparru guztietan, esparru sektorialetan, kulturan, euskera mailan, komertzia mailan edo merkataritza mailan, mugikortasuna ere mailan, eta zentzu horretan ere mugikortasunari begira, badira, badago aukera lan egiteko koste gutxirekin, eta adibidez da, ba, autobus kolektiboak edo bultzatu, eta irian lehentasuna eman, kotxearen aurretik, edo, bueno, badira politika asko, esan bezala, egoera honetan ere, bultzatu aldirenak, beste erabatera egin daitezkenak, eta Bilduk horren alde ginen du, beste taldeekin adostasunak lortuz, eta momentu honetan Iruñeko udalan dagoen gehiengo anitza, baina bai progresista hori agerian utziz eta erabilgarri bihurtuz ere.